Nortasun handiko langile auzoa da Iruñeko Txantrea. Auzolanean eraikia, borrokalaria, baita umore honekoa ere. Gatazka ugari eta sakonen lekuko, kolektiboak zein norberarenak. Eta bertatik bertara ari zaigu Fertxu Izquierdo Txantrearrak eta gauetik euria eleberrian. Fertxu, programa honetan hitzak, poesia, orden ezberdinak asko maite ditugu. Eta horretarako liburuak izaten dira leku egokia, artefaktua deitzen dioguna. Eta zureari izendapen hori jarri diote, artefaktu literarioa, goitik eta bera. Bai, Jose Angel Irigarai aipatu zuen, berehala artefaktu baten aurrean gendela. Eta liburuaren barruan ere hainbat artefaktu aurkituko ditugu, orduan bai, uste dut oso egokia dela. Zure ibilbidean bigarren novela izango da, gauzasko egin dituzun arren eta gauzasko idatzi, aratonat urte asko ja honetan gainera, Fertxu. Urte asko, bai, bitxia da, lehenengo novela idatzi nuenetik pasatu dira urteak eta urteak, baina, bueno, aurkezpen ezberdinetan azaltzen dut. Novela hau idazteko argitaratu ez diren hainbat eta hainbat novela edo novela hasiera idatzi ditudala. Bai. Azalerako, Txantrea auzora ekarri gaituzu, Iruñean gaude, eta azalerako erabilitako argazkia be, zeuk ateratakoa? Bertakoa? Nik ateratakoa, bai. Badu logika bat, ere, barruan gertatzen diren eszena batzuekin, eta, momentu batean, ja, liburu argitaratzeko prezegoenean, pentsatu nuen, argazki zehatz bat nahi dut, ez? Eta eman nuen paseo bat auzotik, eta argazki hau, irudi hau topatu nuen, ez? Auzoko etxe basuak dira, eta gainera hor bukaeran ikusten da garabi bat, ez? Eta, protagonistak eta batzuk, pertsonaia batzuk lan egiten dute garabi fabrika batean. Auzoan topatuko ditugu gainera hainbat protagonista ezberdinak izango dira, trama nagusi bat egongo da, berehala horri buruz hitz egingo dugu, azpi trama asko be bai, baina auzoan gertatuko da eta bakoitzak, bakoitzak geure ametsekin, arazoekin eta, baina kolektibo baten parte bai, bada apurtxuet liburu hori aldarrikatzen duen artefaktu literario. Bai, hori da, hori gaina asmatu duzu bete-betean, esango nuke gaia batez ere dela gatazka kolektiboa, edo direla gatazka kolektiboa. Gatazka kolektibo ezberdinak daude liburuan, eta gatazka kolektiboien barnean bakoitzaren gatazka pertsonalak ere bai. Eta gauetik, euria, gainera horreten puntu batzuk eta hasita tituluan jarri nahi zen dituen, batzuk oso aldeko, gatelako da batzuk oso kontrako, zergaitik izenburu hau? Bai, izenburuak egiten du bat zapatisten filosofiarekin nola bait. Eten puntuena da, dela esaldi baten bukaera, pertsonai batek esaten duena, baina, oroitzen bagara zapatistek sortu zirenean esaten zuten nosotros nacimos de la noche, en ella vivimos, moriremos en ella, eta pixka bat gustatzen zitzaidan asko ideia hori, eta horregatik, gauetik jaio ginen, baina gauetik ere zerbait etorriko da, eta nire kasuan da euria edo. Gazte ginen, orduen. Sasoi horretan, segurazki gazte izan dako eta bizitako beste lagun bat ere batuko zaigu, elkarrezketara. Nor gonbidatu dugu? Bai, gonbidatu du Jon Jimenez, ni baina gazteagoa ere bada, baina, ilusio egin zidan, ze Jonekin izan nuen harremana, ni Eguzki Irratian nengoela, bera zegoela txalapartan, eta harreman hori geneukan, elkarrizketak egiteko orduan eta horrela, eta gero, harreman hori pixka bat, galdu zen, edo kontaktua galtzen duzu, eta egunen batean duela gutxi, idatzi zidan Jonek, eta esan zidan, aizu Fertxu, ari naiz bukatzen zure liburua, gustatzen ari zitzaiola, eta gainera,
zazpika aldizkarian aterako zuela gomendio bezala. Orduan, ez dakit kriston ilusia egin zidanez, batean berriro joan agertzea eta Aitzak ederraga urbano batzeko. Nola azaldu kontrol madarikatu batean gelditu dutela? Nola azaldu susmagarriaren sindromea duela? Nola azaldu oraindik beranduago irits zitekeela eta Pablo Escobarren heriotzak salbatu egin duela? Garai eta leku bat, esan dugu, Fertxu, garai eta leku konkretu batera joango gara liburuari esker, baina ez da kronika bat izango, eta bai dela Jose Angel Irigaraiek erabilitako, aurkezpenen erabilitako berbak bebai, ez da garaiko kronika bat izango, ariketa aske bat izango da, askatasunez egin duzun, artefaktua jolasa, liburua, eleberria, liburu mardula. Bai, garai batera eramaten gaitu, baina garai asko izan daitezke, eta leku asko ere izan daitezke, ez? Ere, leku batean girotuta dago, auzo batean, bereziki, nire auzoan, txantrean, baina ez da aipatzen txantrea liburu barruan. Hain zuzen horregatik, ez? Nahi nuelako, bueno, irakurlearentzat, ez? Ere, esanguratsua izatea lekua, eta, bueno, propio ere sentitzea, ez? Liburuan agertzen den lekua. Eta gero esandakoa, unibertsala edo izateko asmoarekin ere idatzi nuen, eta beste leku eta beste garai ezberdinetara eramango gaitu nolabait novela honek. Badago etin dabe, ez dugu esango jolas sekulako lana daukalako honek, eta galdetuko dizut, oso garaikidea formari dagokionez nola aurkeztu diguzun, irakurtzeko potolu izango dan arren, bueno, behin sartuta oso errezto aurrera eta bar, baina portxuet, konkretu horretatik, pertsonaia ezberdinetatik, bakoitzaren kezketatik, baina ze mosaiko orokor egingo dugun. Hala da. Ikusiko ditugu, edo ezagutuko ditugu pertsonaiak. Bueno, orokortasun batean sartuta, bai? Edo orokortasun ezberdinetan, eta joango gara, poliki-poliki, bueno, hobeto ezagutzera, ez dakit, talde pertsonalera, ez? Aipatzen dut, gaia dela hori, gatazka kolektiboak direla gaia, eta, bueno, poliki-poliki gatazka kolektibo horien barnean pertsonai bakoitzaren gatazka pertsonalak ere ezagutu beharko ditugu, ez? Adibidez, badago intsumisioa bakigu, bueno, gatazka edo erronka kolektibo bat izan zela, baina hemen ezagutuko dugu intsumisoa den pertsonai bat, eta, bueno, berak planto egiten badu, kartzelara lotara joaten ez bada, bera da kartzelara joango dena, ez? Bere burua uste pertsonalak baditu. Edo fabrikako gatazka bat dago, hori gatazka kolektibo bat da, lan gatazka, baina lan gatazka horren barnean bakoitzak egin behar die aurre bere arazoei, adibidez, ikusiko dugu etorkin bat, paperari gabekoa, eta, bueno, gatazka horren barnean dago. Gatazka horiek eta krisi egoera bat, 3 hamarkada pasatuta, esan duguna, 80 hasiera erdialde horretan kokatuko gara, karo, nola zeuden gauzak, ez da? Krisi politiko bat, nondik zen, Euskal Herriari dagokionez, krisi soziala, bueno, badatoz etorkinak, fabrikak, krisi ekonomiko gogor bat bai. Esan dugulako auzoa izango dela, bueno, leku eskenatoki nagusia, baina fabrika izango da, eta fabrikan gertatutako greba, inazio izango da gure pertsonaia nagusia bai, bere ibilbideari jarraituz ezagutuko dugu beste guztia. Ibili zara, zeude, fabrika baten, ibili zara irrati libre baten, ibili zara musika talde baten, Zertxu, hau ez da izango biografikoa, baina izango du toke asko, ez da? Zergaitik sasoi hau eta zein izan da ariketa zeuk idazle moduen, hemen badagoelako gogoratze ariketa bat bai, ez da? Bai, bueno, fabrikako langile ere izan naiz, eta fabrikan ezagutu ditudan gauzak, eta bizi ditudan gauzak erabili ditut, liburu eleberri hau osatzeko,
oso interesgarria iruditzen zitzaidan, fabrikako langileen bodegoi moduko bat agertzea, ez? Langileen mota ezberdinak daudelako, eta hori islatu nahi nuen eleberrian. Eta bestetik, garaiari buruz, oso interesgarria iruditzen zitzaidan garaia, ez? 1982 gatoz, 1982an Estatu Espainiarrean egon ziren Olimpiadak, egon ziren Sevillako Expo, Madrid Kultural, baina horre guztiak ekarri zuen gero ajea, ekarri zuen krisi ekonomiko bat, ez? Askotan aipatzen ez dena edo gogorarazten ez dena. Eta, testuinguru hori oso interesgarria iruditzen zitzaidan, ez? Nire historia kokatzeko, ez? Lehen esan duzun bezala, auzoan kokatzen gara, auzo batean kokatzen gara, baina bestetik ere fabrika batean kokatzen gara, ez? Eta baita ere gertatzen ari da, hori intsumisioaren borroka, gertatzen ari da, mundu mailan sortu zen, ez? Garai honetan, justo eleberria doa 93tik 94. Urteetara, eta tarte horretan agertzen da, 20. Mendeko azken mugimendu, azken gerrilla edo mugimendu iraltzaile izan zena, ez, dela zapatistena, ez. Orduan, oso garai bizia, oso garai, ez, Euskal Herrian pasioarekin jarraitu zena, bere sasoian bebai. Hori da. Baina gero, zertxu badago bebai, dinot, kokatzen gabiltz leku ezberdinetan, baina pertsonaiak ezin dira kokatu. Pertsonaiak oso ezberdinak izango dira, adin ezberdinetakoak izango dira, bakoitzak bere bizipenak eta bere pentsarak kontatuko dizkigu horrelako pildoratxoetan joango da guztia, baina sentsazio hori outsider batzuk arala, lekuz kanpo gaudela, eta punkiak ze garrantzitsuak izango diran egoera honetan musikaren garrantzia bebai, ez da? Dinot, lekuzkanpo dagoen dana, apurtxuet musikaren bitartez adilkatzen duzu. Hori da, musika asko dago liburuan, eta musikarekin gainera bi helburu lortu nahi nituen. Uste dut lortu ditu dela, hori ja irakurleak esan beharko du. Alde batetik nahi nuen girotzea, ez? Eta garaia gogora ekartzea, baina bestetik nahi nuen traman laguntzea. Osea, kantak ez daude hemen kasualidades edo ez daude bakarrik girotzeko. Osea, kantek narrazioaren parte osatzen dute, ez? Narrazioaren parte dira kanta horiek. Zergatik baita ere musikan, 80ko hamarkadan aldaketa bat eman zelako. 80ko hamarkada oso mitifikatua izan da, ez, musikarekin, rock radical basko, ez dakiz zer. Baina gero, 80ko hamarkada oso aldaketa interesgarria, aberasgarria iritsi zen, ez, musika aldetik ere. Punk rock horretatik, hori mantendu zen, baina etorri ziren beste soinu batzuk, ez, hardcore, hip hop. Eta orduan hori eslatu nahi nuen, ez? Hemen badirudi geratu garela 80ko hamarkadan, baina... Bi ipuin gomendatu nahi ditut gaur, irakurtzeko. Bata da 2019an Ignacio Aldekoa saria irabazitakoa, izena du Ezin bizitzari ihes egin. Kontatzen du istorio bat, gazte batek erabaki bat hartzen du, ez oso ona, eta horrek ze ondorio ditu gero bere bizitza osorako, ez? Tolosako inauteritan mozkortu egiten da eta kotxea hartzen du. Bizitza guztirako gelditzen da ohe batean ez mugitu, ez hitz egin eta ez ikusi egitezkela. Eta horrek ze ondorio ditun ez berengaban bakarrik, baizik eta baita ere bere inguruan, dauzkan guztientzat. Eta gomendatu nahi dut baita ere, Gabriel Arestin sarietan azkenengo bi edizioen ipuinak jasotzen dituen liburua. Bereziki kutxuna dut hau, ze idazletatikan 3 zarauztarrak dira. Eta horrek bai ematen dit horrelako harrotasun puntu bat. Gomendatu nahi dudan ipuina da zer kontatzen ari zara. Zara horrek bai egiten duela referentzia merkatalgune famosoietako baten denda bati. Protagonistak hor egiten du lana eta bere lan frustrazioak nola kontatzen dituen.
nola justifikatzen dituen eta nola arrazoitzen dituen. Askotan, aitzakia hutsa. Bueno, misterio puntu bat be, azpitrametako bat izango da, agertzen den gure Inazio oso, liburu zalie da be bai, eta auzoko liburu dendara joango da, Rosaren gana, eta libreta bat agertuko da be bai, apurtxuet misterio kutsu hori ere badauka liburuak, etorrek usten dizu, dinot poesiarako eta sekulako aitzakia, ia noraino kontatzen didazun zauke, sekulako aitzakia be bai, hori, kaligramak hitz jokoak poesia egiteko be bai, liburuan zehar. Hori da, bai, aitzaki bazen ere poesia sartzeko. Eta, bueno, tarteka baldin bada ere poema batzuk tartekatu ditut historian. Eta, bueno, misterio horiek politak dira, ez? Esaten duzun bezala, pertsonai baten eskuetara iristen da bapatean, ez? Libreta berezi bat, idazle ezagun batena, Joakina Valentziaga izenekoa, eta hori izango da ere tramaren beste motore bat, ez? Ze pertsonai honek, Inazio hasiko da bilatzen, eta hasiko da ikertzen nor zen Joakina Valentziaga, bakarrik ezagutzen da bere liburu bat, bere poesia liburu bat, eta batean agertzen da libreta hori kontenedor batean, eta badakigu emakume horrek idazteari utzi ziola, orduan, horre guztiak historia mugituko du. Gerra Zibilean atera behar izan zuen Euskal Herritik, mundutik zehar ibiliko da, etorriko da bueltan, bat-ematekin etorriko da bebai. Ederra izan dalako bebai, bi emakume hauen Svetlana Errusiatik datorren emakume eta Joakinarena jarraitzie. Insumizioaren giro horretan, esate baterako, eta, guajalotik agertuko dira, noski insumizio giro horretan, egongo da jaia, egongo da festa, dinot, irakurle moduen konturatu nahi zelako, sasoi hori bizi eta gero, ze sasoi gogorra izan zen be bai, baina tarteka ze umore honarekin, egiten zion aurre jendeak horri guztiari, badago horretatik liburuan? Badago, adibidez dago momentu bat, hemen spoiler pizka bat egingo dugu, baina txikia da, ez? Eta nik uste islatzen duela oso ongi esaten ari zarena, ez? Adibidez, intsumisoek hartu zuten erabaki hori, intsumisioa egitearena, gero erabaki zen planto egitearena, eta orduan 3. gradu eman zietenean erabaki zuten planto egitea, eta horrek zeukan ondorio zen berriro kartzelara bueltatzea, ez? Eta liburuan kontatzen da, aipatzen da, eszena bat, San Ferminetakoa, eta nik horrelako zerbait gogoan dut, gero fikzionatu dut, baina horrelako zerbait gogoratzen dut. Intsumisoak barruan, baina kanpoan dago txupinazo egunean kale jira bat, eta jendea badoa, baina jendea dago ere, gogorra da, hor barruan, kartzelan, baina era berean festa dago, umoretsua gara, eta jartzen dute eskalera bat, espetxeko hormaren kontra, eta tipo bat igotzen da, arresi horretara, Gora Euskadi txano horietako batekin, taberna batetik lortu duen, itxalkin, sombria batekin. Orduan, eszena hori surrealista da, umoretsua da, baina benetakoa da, eta nik uste islatzen duela zuk aipatu duzuna, errealitatearen bi alde horiek, garai gogorra, baina umorearekin bizi genuena. Ez da literatur liburu bat, baina Biblia moduko bada, liburu erreferente bat, Julio Caro Barojaren Estudios Saharianos,
Saharar kulturara gerturatzeko ezinbesteko liburua, etnografia eta antropologia lan itzela egin zuelako Julio Caro Baroja han egontzan urteetan, eta nik uste dut Saharako kultura, Sahararen bizimodua, nomaden bizimodu hori ulertzeko ezinbesteko liburua dela, niretzako oso liburu kutxuna, adibidez Jaimak nola egiten ziren edo nola egiten diren erakusten duena, edo dromedario hitzak jasanieraz 9 izen dauzkala kontatzen ditu. Beste milaka gauzen artean argazkiak, mapak eta marrazkiak ere baditu liburu honek. La Seca, Txani Rodriguezena. Asko gustatzen zait Txanik nola kontatzen dituen, teorian ezer gertatzen ari ez den eszena kontatzen ditu, oso xumeak, baina beti azpitik oso gauza potente daude lertzeko zorian, eta hori asko gustatzen zait. Gehien ez dakit, baina gehien azpimarratu ditudanetako bat, dudik gabe kontrako estarretik Uxu Alberdirena. Liburu zoragarria, gogorra, baina oso ederra, nire ustez, batzen ditu lekukotzak, txispa edo txinparta narratiboa oso ondo idatzita dago, sekulako idazlea da, hortan ere, Uxu Alberdi, eta erudizioa ere bai. Baina erudizio bat jakintza dana, edo nork ulertu dezakena eta handik eta hemendik edaten duena. Ez esan nion, haserre, eta berak, eske guk pensatzen genuen ekartzea, bersolari bat, eta gero zu, neska, gaztea, herrikoa. Jon Jimenez datorkigu, eta esan dugu, apurtxu bete liburuari esker, Fertxu, barriro be harremanetan jartzeko aitzaki ederra izan duzue? Bai, lehen aipatu dut, oso bitxia, oso polita eta ilusioa egin zidan. Jonen mezua jaso nuenean, eta zazpikan gomendatuko zuela liburua, eta hori gustora irakurtzen ari zela, eta esan duen, ze polita berreskuratzea, aitzaki honengatik kontaktu bat, ez dakit, oso polita. Zemuz, Jon? Ondo. Zemuzko irakurketa egin duzu? Egia esan, editore izan naiz urte askoz, eta eskertzen dut, behin edizio mundua utzita, ja irakurle bezala irakurtzea, plazera da, ez da lana. Plazerarekin irakurtzea, beste motatako irakurketa bat da. Eta, nik Fertxuri idatzi nion oso gustora irakurri dudalako liburua eta asko disfrutatu dudalako, eta badakidalako gainera normalean liburu bat publikatzen dugunean, egileak edo editoreok normalean jasotzen ditugu kritikak eta normalean txarrak izaten dira beti, errezagoa da esatea kritika txar bat, kritika on bat baino da. Irakurli moduan esatea idazle bati jaizu asko disfrutatzen nahi, beti iruditzen zait lagungarria dela, inoiz ez dakizun nori iritsiko zaion, nola iritsiko zaion, nola jasoko duen jendeak idatzi duzun hori, eta halakoak egitea beti polita da. Bai, gure tesietako bat programan badalako, liburu guztiek badute irakurle bat oso gustora, harrapatuko dutena, agian ez danantzat, baina badute guztiek bat, baina eskertuko da bai, Fertxo dinot, Jonek baduelako jakintza honetan, esan duguna, editore lanetan egondata, zeu editore izango bazina, Jon, eta honelako artefaktu bat iritsi, eskuartera, nondik hasi, hau bideratzen, hau zuzentzen... Hau jasoko banu, lehenengo pentsandua izango zen zelako marroia. Nondik hasi josten edo desjosten, askotan desjosi behar da, garbitu behar dira gauzak, ordenatu, eta hiri garai horregon da, eta hori beti berme bada, zentzu horretan, baina ni jaso izan banu, pentsatuko nuken lehenengo gauza izango zen hain zuzen ere hori. Nondik hasi nola garbitu liburua, edo igual ez da behar, ez dakit ze puntutaraino bidali zenuen liburua bukaturik, edo gero edizio lana gogorra izan den, edo ez. Gero, gogorra ez dakit, baina lana egon zen, bai. Aholku batzuk, eman zizkidan Irigaraik, eta nik gauza gehiago batzuk zeuden hemen, edo beste modu batez idatzita, adibidez eszena batzuk,
langileak fabrikan daudenean, hasieran ahotsa haiei zuzenean emateko pentsatu nuen antzerki moduan idaztea, eta horrela idatzi nuen, baina adibidez hori Irigaraik esan zidan, uste gehiegi dela, ez duela ongi funtzionatzen, eta nik berregingo nuke. Jaso nuen, ondorioztatu nuen arrazoiaz duela, eta berri idatzi nituen. Eta asko hobeto geratu dela, ziur nago. Orduan lan gogorra gian ez, baina lana egon da bai. Wikipediaren arabera, kazetaria eta gidoigilea naiz, webko komunikazio arduraduna eta humorista. Hori esaten duna Wikipedian. Niri galdetzen badiazue, haratago joango nitzake, esango nuke naizela jakimin handiko pertsona bat, historiozalea, historiak irakurtzea, ikustea eta kontatzea gustatzen zaiona. Pixka bat eropandero, baita ere esango nuke, eta batez ere humorezalea eta humorearen aktivista esango nuke. Mikroipuinak edozein momentutan, edozein tokitan idazten ditut, zorionez, izan ere bizitzarekin bat idazten dituten zerbait da gertatzen da, nire egunerokotasunean gertatzen zaizkidan gauzak islatzen saiatzen naiz mikroipuin hauetan, eta beraz izan daiteke autobusari itxaroten ari naizenean, edo erosketa hilaran itxaroten nagoen bitartean baita ere, kaletik noanean eta jendearen elkarrizketa bat entzuten detean, edo naturan nagoenean, beraz, edo erropa zabaltzen ere bai. Hau da, edozein momentutan idazten ditut, eta edozein momentu izan daiteke ona horiek idazteko. Bete dudan ametxe izan da mikroipuinak liburua idaztea. Hau da, orain dela irakurtzalea garenok, edo askok behintzat, amesten dugu noizbait liburu bat idaztearekin, eta nirea txikia balima da eta berezia balima da ere, hortxe dago eta asko betetzen nauen zerbait eta oso pozik nago. Pentsatzen aritu naiz bat baino gehiago naukalako, baino badagor baratzean genuen pikondo bat, eta pikondo horren azpian egin nituen nik amets eta jolas asko, ez da, nire txakurrak ere ara ematen nituen, oso animalia zalea naizelako, eta antxe bai etzanda egonda, lokuluskak egin ditut, pikondora igo naiz, handikan, abentura desberdinak bizi izan ditut, eta gogoan dut oraindikan pikondoaren usaina eta usaitzen dudanean, momentu horretara eramaten nau. Hemen naiz izango batera originala, ostirala. Ostiralak badauka beste xarma bat, oraindikan asteburu luzea ikusten dugu, promesas betetakoak, geho behar bada ez direnak betetzen, eta normalean ez direnak betetzen, baina ostirala oso polita da. Eskerrak ausartu nintzen. Egon gara, hitz egiten Jon, irakurtzeko modu ere aldatu zaigula gaur egun. Beste pasentzi batekin eta liburuak beste tempo bat izaten zuten, eta beste egitura bat, ezta? Hasiera hori, gertakariak eta gero, amaiera izaten zen apurtxuet bai, indarra zuena, gaur egun horrela besta idazten, hasieratik harrapatu behar gaitu, azken emaitzarekin, formari dagokionez, kapitulu oso laburrak, gauzasko sartu arren, ondo jarraitzen da naria, formari dagokionez, ze azpimarratuko zenuke edo zeuk irakurle moduen nola irakurri duzu? Nik eskertzen dut, arrazoia da, gaur egun aldatu da, batez ere mobilek edo mugikorrek aldatu digute irakurtzeko era, eta, egoteko era, ez? Munduan egoteko era, gizartean egoteko era aldatu zaigu mugikorrekin. Atentzioa ukitzea 5 minutu zerbaiten gainean zailagoa da, geroz eta zailagoa da. Orduan liburu honek nolabait apurtzen du hori, ez? Ez dago jarraikortasun bat, eta liburuak berak apurtzen du atentzio horrek, liburuak berak eskatzen dizu momentu batean, ez? Bide batetik zoaz eta apurtzen da irudi batekin, edo kasete bat egiten duzu momentu batean letrekin, eta orduan liburuak berak nolabait lortu du gizartean hain txertatuta daukagun atentzio falta hori apurtzen, ez? Eta eskertzekoa da, egia esan. Esaten gabiltzena, forma ezberdin hauek eta liburua collage hitza, gustatu zaigu, libururako bai,
ze muzko bidaia izan da, pertsonala apurtxuet Fertxu Berroetan bagabiltzi idazle moduen, hemeroteka lana izan da, eta apurtxuet bizitakoa gogoratze aldera, informatu eta gu irakurle moduen beste leku baten egon garelako. Ze muzko, Jon, esperientzia izan da, sasoi honetara itzuli, ezagutzen genuen sasoi bat, segurazki beste begi batzuekin ikusten genuena, sasoian, eroso egon zara, 83 amaiera, 84 hasiera horretan? Ni aurra nintzen, orduan 7-8 urte izango nituen garai horretan, orduan niri, nik gehiago iritsi naiz, garai honetara irakurri ditudanengatik, eta garaiak berak utzi duen arrastoarengatik, ze 80ko hamarkada 10 urte izan dira, baina munduan eta Euskal Herrian 20 urte edo gehiago izan dira. Osea, 80ko hamarkadak ekarri zuen soka oso luzea izan da. 80ko hamarkadan pixka bat nik Berlinen murrua erortzen denean, botatzen dutenean, hor da erdibitzen den puntu hori, baina 80ko hamarkadatik oraindik edaten dugu edo edaten dute garai horretan zebiltzanak, eta aipatu duzu kolasa, eta nik uste dut hor ere garai horretatik formetan ere edaten duzu, hor fanzineak ugaritu ziren, eta norberak egiten zuen, norberak imprimatu behar zuen, moldatu behar zuen, aldizkariak egiten ziren eskuz-esku banatzen ziren, kaseteak inkluso grabatu behar zenituen etxean, orduan badago horretatik ere forma aldetik garai hori nolabait txertatu du Fertxuk liburuan. Liburuak Eirek pasatzen dituen abenturak kontatzen dizkigu. Eirek 13 urte ditu, eta bere familiarekin bizi da. Bere familian 4 kide dira, ama, aita, bera eta bere anaia. Azken hau Alemanen dago ikasten, eta bai Eirek eta bai bere familiak faltan asko botatzen dute. Liburu honetan sentimendu pila bat ageri dira. Amorroa, haserrea, orduritasuna eta pila bat gehiago. Nire ustez, liburu hau edozein adinetako aurrentzat gomendagarria da. Eta niri gehien gustatu zaidan zatia amaiera izan da. Historiari buelta ematen diolako, baina ez pentsa. Gauza txarrak ere ageri dira historioan, eta historiari ere buelta ematen diotenak ere. Nik libura irakurtzera animatzen zaituzte. Zure lagun bati edo zure familiako kide bati. Ez zarete damutuko. Jon Balagoz, filosofatzeko uzten du, ezta? Garaiak aurrera doaz, eta gauzak aldatzen doaz, eta, hori guztia, ezta? Filosofatu apurtxu bet. Hombre, ez, desde luego, aipatu dugu garaiko kolasarena, eta niri ere iruditu zaizkit pertsonaiek beraiek badaukatela halako karikatura forma bat, ez? Fanzinearen forma hori, eta nolabait saiatu da Fertxu egiten prototipo batzuk hartzen eta garai horretako gizartea nolakoa zen ulertzeko zertzelada batzuk ematen protagonisten bidez. Eta eskertzekoa da ere beste alde hori, mengu guztiak langilea dira, eskertiarra dira, intsumisoa dira, badago jendea gizartean badaukana olako erantzunkizun bat hartu duena, ez? Baina badaude ere beste aldeko batzuk, aldatu nahi ez dutenak, edo oso eroso bizi direnak, hori batez lantegian ikusten dugu, ez? Eta ikusi du, Nafarroan garai horretan, gizartean, ze prototipo, ze jende zegoen, ze ikuspegi zeukan jende horrek munduan eta gizartearena, eta hori oso ondo islatzen da hemen. Orduan, hori egin du mundu oso bat, ez? Sartu. Saiatu naiz hori egiten, saiatu naiz hori islatzen, pixka bat, langileen artean denek dago, horregatik aipatzen nuen lehen bodegoiarena. Langileak ez dira heroikoak, langileak dira, bakoitza dauka bere akatsak, bere bizioak, bere gauza onak, bere gauza txarrak, langileen artean dago sindikalista ondradu bat, baina haien ondoan daude sindikalista ustel batzuk, langileen artean baude solidarioak direnak, baina baude ere eskirolak direnak, eta eskirolak direnak ere, agian haien arrazoiak dituzte ere, eskirolak izateko, haien arazoak, ez?
hori pizka bat da, ere kontatu nahi nuena pertsonaia hauekin, ez? 6 urte pasatu dira Gorka Salcesek bere lehen poesia liburua atera zuenetik. Oraingoan, aita izateak aldatu dio begirada, etorkizun hurbilaz hausnartzen jarri denean. Berdin klima aldaketaz eta belaunaldien arteko talkaz biran gogoeta egitean. Aspaldian jubilatu ziren eleberri honetako protagonistak gaztetan komandokideak izan ziren, eta egun, aspertzen hasiak direnez, lapurreta bat eta bahiketa baten antzezpena egitea otu zaie. 12 urteko neska gazteari hilekoa etorri zaio. Horrek aldaketak ekarri dizkio Laureri, bere sentimenduetan, baita beldurrak eta ezinegonak ere. Ez daki zer egin. Distopia, genero, azpigenero edo dena delako aspaldi ezagutzen genuen. Egunen batean distopia bat errealitate bihurtu zen pandemia moduan. Bestelako distopia batzuk ezagutu ditugu, Trump presidentea, Milley, teknologia berrien bidezko kontrol soziala. Margaret Atwoodi irakurri nion utopiak itzuli behar direla, itzuliko direla, mundua nola salbatu imaginatu behar dugulako. Hori pentsatu nahi dut, utopiak itzuliko direla, eta horretarako dagoela literatura. Mundua nola salbatu, imaginatzen jarraitzeko eta Galeanorekin batera zerumugarantz ibiltzen jarraitzeko.